es quizá el paso más duro, claro. Ebakuntza, kimioa oso zailak dira, baina gogorrena da ilea jausten denean, lur jota geratzen zara. Es muy importante, pues eso, mantenerte... Garrantzitsua da oso fisikoki ondo egotea eta depresio batean ez jaustea. Ahalegindu behar duzu zure burua zaintzen, ondo ikusten. Arreglarte, ponerte bien... Jonek ere honelako egoera bat bizi izan zuen. Kantzerra dela. Orduan, prepara eusten operazioa, maiatzian 2008an, eusten, da, ondo hartu neban, neu naiz ez da bakaraterre olako dagoatelako, baina ondo hartu neban. Dutxakeran, gulia jauzitzen da, pero, una pasada. Orduan nahi neban, laun bat etxera jo nintzen bera, desan nintzen pasa usta makinia, dutxan izan, ipinen eban painelua, da kalera. Eta bebai dako gehiago, eta gero, launtasuna etxen dugu hemen, etxen dugu, por ejemplo, ipini, laundu ipintzen, ero zelan dan, ero, lehenengotan ikusten da pertsonia, no se, rara ikusten da, baina, etxen da, eta... Elkarte honetako kide guztiek badakite zer den bularreko minbiziari aurre egitea. Batzuek gainera 4 tumore ere izan dituzte. Y la cuarta vez dices, pues a la que siga pasando, ¿no? Eta laugarrenean esaten duzu, oraingo honetan ere aurre egingo diot. Niri musikak bizia ematen zidan. Y a mí la música me ha dado la vida. Terapia baten modukoa da. Isabel elkarteko koroaren zuzendaria da. Emakume hauek lortu dute euren bizitzako musika ez gelditzea. Are indar handiagoarekin entzuten da orain.